Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri berriro gure irratxa jorantzuleok, egunon guztioi. Egunon, Inigo, egunon, mai. Egunon ekipo, gaurko programaren eskema badokaia, Azala, itzaurrea, kapituloak, epilogoa... Nola, mai, zer? Argi dago, Inigo, gaur liburuaren nazioarteko eguna da. Oire baldeo. Liburuaren eguna urtero ospatzen da egun honetan, Cervantes eta Shakespeare 1606an hil zirelako. Bueno, Cervantes egia zan apirilaren 22an hil zen, baina 23an lurperatu zuten, eta Shakespeare berriz apirilaren 23an hil zen, Juliotar egutegiaren arabera. Tira, literaturara jo behar izan zuten gaur liburuaren eguna aukeratzeko. Oso poetiko dena. Eta Katalunian egongo bagina arroxa gorri bat ekarreko nizuke. Inigo. Noski, San Jordi eguna delako, eta kondairaren arabera, San Jordik erensugea hil zuen eta haren odoletik arroxa gorriz osatutako arroxa zuaizka bat sortu zen. Galdera bat, dragoiak lider boteretsuak ordezkatzen baditu, nor uste duzu izango litzatekela San Jordi ona gaur egun? Ba, nik uste dut paper hori Michael Moorentzat oso egokia izango litzakela. Michael Moore, Capitalism a Love Story, Fahrenheit 911, Bowling for Columbine. Michael Moore 1954an jaio zen Flinten, Michiganen. Estatu Batuetako film zuzendarian dokumentalgile eta idazle eztabaidagarria da. Globalizazioa, korporazio erraldoiak, bortizkeria eta gehiagikeri politikoak dira haren kritika gogorrenen jomugaoikoa. Eta dragoia hiltzen saiatzen den arren oraindik ez ditugu arroxa gorriak loratzen ikusi. Ai, kolore gorria. Sudur gorri karratua, oinetako erraldoiak eta orkatietaraino iristen zaion kamiseta gorri luze bat eta estua. Badakizuen hori buruz ari naizen? Iorde laranja bat, gitarra bat eta ulki bat ere eramaten alditu? Bai. Badakin orden, historiako paiazo ospetsuenetako bat, Charlie Rivel. Josep Andreu Ilaserre ezagunagoa Charlie Rivel ez izenaz kataluniar paiazo bat izan zen eta 1886an jaio zen Kubeiesen. Izatez, zirkuaren historiako nazioarteko paiazorik ospetsuenetako bat izan zen, sarritan munduko paiazorik onena deitu zitzaiola. Ez zuen hitzik erabiltzen, publikoarekin zituen elkarrizketak onomatopeietan, pantomimetan eta akrobazietan oinarritzen ziren. Jendeak ulu bihurtzen den oihu mota batengatik ezagutzen du. Kritikari batzuek komunikazio okerraren aurkako protesta keinu simboliko gisa deskribatu dutena. Baltzen egiten iraganean antzokian arroxa gorriak jasotzea arrakastaren simboloa zela eta krabelina jasotzea berriz emanaldia hain ondo atera etzela adierazten zuela. Gure hurrengo protagonistak arroxa gorri asko jaso behar izan zituen, nazioarteko arrakasta handia izan baitzuen. Aurora Abasolo soprano hain zuzen. 1884an jaio zen Durangon Aurora Abasolo Diaz, opera abeslaria. Aurora mundu osoko artista ospetsu bihurtu zen. Italiako Brescia herrian egin zuen abeslari debuta 1915ean, handik 2 urtera Greziara joan zen, eta gero Lisboa, Paris, Sevilla, Milan, Buenos Aires...
Saio guztietan arrakasta lortu zuen, bai entzulen aldetik eta baita hedabideen aldetik ere. Durangoko Kontserbatorio eta Musika Eskolako Parkeari Aurora Abasoloren izena eman zioten ofizialki 2017ko ekainean, eta Durangoko udalak bere omenezko plaka jarri zuen. Andereak elkarte feministaren ekimenez udal berdintasun kontseiluak udalari egindako proposamenetik hartutako erabakia izan zen. Musika klasikoarekin jarraituz, Aurora Abasolo baino 3 urte lehenago jaio zen Sergei Prokofiev Errusian. Arrosagorri gehiago eszenatokian. Prokofiev errusiar musikagilea orkesta zuzendaria eta pianista izan zen. Ia musika mota guztiak landu zituen eta 20. mendeko lehen erdiko musikagilerik bikainenetako bat izan zen. Prokofieven musika disonantea eta perkusuezkoa izan zen hasieran, baina gerora lirismo handiagoz eta ohiko moldeetako harmoniak erabiliz jardun zuen. Musikalan horiez gainera, musika tresnetarako kontzertuak, korurako lanak, sonatak, pianorako piezak eta film eta antzerkirako musika ere idatzi zuen. Nahi baduzue, Arrosa Gorriz estenatokia betetzen jarrai dezakegu. Badakizuen nor zen Rockaren Caruso, ez izenez ezagutzen dena? Banekien Freddie Mercury tenorra zela, baina Rockaren Caruso ez dakit, nor da? Roy Orbison, Rockaren Caruso, The Big O, Lefty Wilbury. Roy Kelton Orbison Texasen jaio zen 1836an. Ameriketako estatu batuetako abeslari, abesti idazle eta gitarrista, bere abesteko estilo bizi eta sutsuagatik ezaguna, konposizio oso konplexuak eta balada emozional eta ilunak sortzeagatik ere ezaguna. Bere betaurreko ilunak beti zeramatzan berarekin, eta 50ko eta 60ko hamarkadetako rock and roll artista gizonezko gehienek maskulinitate desafiatzailea proiektatzen zuten arren, Orbisonen abesti askok ahultasuna transmititzen zuten. Every time I hold you, I begin to understand. Everything about you tells me Maieneko Euskal Herrian giro ona dago, baina Arrosen uhartera joaten bagara, zer moduz? A ver, Arrosen uhartera, eta hoi? Arrosen uhartea Giorgio Rosa ingeniari italiarrak 1968an erekitako plataforma artifizial bat izan zen. Adriatiko itsasoan Rimineko kostaldetik 11,6 kilometrora, Italiako ur territorialetik kanpo. Estatu subirano eta independiente bat aldarrikatu zuten, esperantoa hizkuntza ofizial gisa zuela, baina Italiako gobernuak 55 egun igaro ondoren suntsitu egin zuen. Zerga iruzur eskema bat eta subiranotasun nazionalaren aurkako mehatxu bat zelakoan. Bani apuntatzen naiz, goazen Arrosen uhartera, hoi bai, motos joan nahi nuke. Moto batean, uharte batera? Bai zera, eta marka zehatzen bat duzu buruan, ala? Noski baiez, Vespa eskuter bat. Tira, hemen abil mai bere joskuntzekin orain ulertzen dut 1956ko egun honetan, gaurko egunean, Vespa eskuterra patentatu zuten. Goazen 3 Arrosa uhartera, Vespa! The sun is shining and I'm feeling like a star on my little yellow Vespa.
Aizue, baina moto berean 3 joatea baldin bagara, isuna jarriko digute, Ba, izun handia izango da, bezpara jende gehiago igoko baita, gaurko gonbidatuak. Tira ba, Lander Garrok badaki isuna gordaintzea zer den, baina tira gurekin izango dugu Lutxi eta Zuhaitza dokumentalaren inguruan aritzera. Asteartean estrenatuko du Donostiako giza eskubideen zinemaldian, hortxe, violentzia poliziala, estatu indarkeria eta gure herriaren gatazka nolabait ardaz dituen dokumental berri hau. Eta liburuaren mundu eguna denez, Anoa Gaztañaga lankideak 4 euskal argitaletxeren hausnarketak bildu ditu erreportaje batean. Eta naiz irratiari kalabaza saria eman zioten duela gutxi. Hala bazan egitasmoa martxan jarri eta euskal ahozkotasunari emandako auspoagatik. Gaur Maite Bidarte eta Jon Telleria gurean izango ditugu. Eta IEUP aplikazioa ezagutuko dugu. Euskarazko komunitatearentzako WhatsApp moduko bat, baina berezi xamarra. Bai, berezia. Eta Julen unanu dator, badakizue formatu librean beti bezala. Ba, izue, pres bagauden martxan jarriko dugu bezpa. Nola egiten da, mai? Brum, brum. Dragoiak agertzen badira ere, Arrosa gorriek loratzen jarraituko dute. Egunon, bezpazaleo kapirilak 23 ditu gaur, eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Egunon nire partez eta Charlie Ribelen partez. Au! Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Kamiseta xelebrekin, etorri zarete biok, Nik jakin izan manu, zeola xelebergoa topatuko nuke. Entzuleok izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1169 garrena du, apirilak 23 ditu, goizak 10 eta 20 izango ditu 8 segundu barru, eta hemen gu hirurak zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Esandakoa, ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean. Eta WhatsAppean lehen erreakzioa, Jon Telleriak ez du egin dantza, zigor nagusia. Zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan ekondena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, zuk berari zer hautsata area. Tira, hementxe maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, baina txatera begirare jarriko gara. Egunon, gaur nire santua da. Ea, Roxa bat, edo, haupa Lander Kornago. Ondo, baina ez dakit zergatik Lander Kornagori... Bueno, agian... ez dakit. Ez dakigu. Gorka, argitu guzu zergatik haupa Lander Kornago gaur, baina ondo. Zer moduz zaudete? Nik uste nahiko ondo gabiltzala. Nik hemen jendea gogoz ikusten dut, eneko zer moduz zaudete? Baina, ni gogotxu ere, Egunon gaztiak dio indiokerreak. Jon Telleriak ez du dantza egin, oraintxe esango diogu, dantza 53 gaur. Jetxi dugu, 60-tik 53. Hemen neurketa relatiboen errealitate honetan, jakin behar dugu, ez daukagula, nolabait sapailik, baino bai badaukagula erreferentzia relatiborik. Aurrekoan 60 izan zen, gaur 53, ondo, baino hain ondo, akaso ez? Eta hementxe, Jon aspaldiko dio Gorkak. Bueltan ere jasotzen dudana, ondoan ba zaitut ez dizut
Batira mai, zure maite duta kontatzea nahi nuke? Ba bai, argi eta garbi liburu eguna delako eta maite duta eta maite duteza. Maite duteza dela, ez eskit bat ere gustatzen, izten direnean liburu dendak, eta garai hauetan izten ari direla templo batzuk, eta pena ematen dit. Eta aldi berean izugarri maite ditut benetako liburu dendak, nortasuna duten liburu dendak. Herri askotan eta hiriburuetan segurazki denok ezagutzen dugu, ez? Izenak ez ditut aipatuko, bepio badago, eta segurazki baten bat kanpora geldituko dela, ez? Baina derok ezagutzen ditugu horrelako templotxoak, ez? Liburu den dago amaitasunarekin sortutako, izugarrizko lana atzetik irekia mantentzeko garai hauetan, eta benetan maite zaituzte, gora liburu dendak, naiz txiki, naiz handik, batez ere programazio kulturala antolatzen dituztenak, eta ez dakit, niretzat altxor bat da, eta zaindu behar dugula denon artean. Maite zaituztet, liburu denda txikik. Eneko zure maite dut azin da? Ba, bera, nereare mairen maite dutarekin lotuta dago, ze ni, nire maite duta da irakurtzea. Niri asko gustatzen zait irakurtzea, ezagutzen hautena jakingo dute. Eta bai, nik uste dut, olako egunetan aldarrikatu behar dela. Irakurtzea beharrezkoa dela, ez bakarrikan ondo pasatzeko, edo historia, esango dugu, historia interesgarri batzuetan murgiltzeko, baizik eta baita netzako garrantzitsua da, nola baita ere, garatzeko baita zure buruan imaginazio eta fantasia mundu bat baita, ezta? Nik adibidez askotan hau komentatu dut, baina niri liburuetan asko gustatzen zait, agian bi pertsonak liburu bera irakurrita, bi mundu oso desberdin irudikatzen dituzela bakoitzak bere buruan, ezta? Eta nik horrelako gauzak maite ditut, eta nik uste dut hori gehiago landu beharko litzakela, eta hori nire maitu duta, irakurtzea eta irakurleak orokorrean. Ni pixkat liburuen ekuaziotik aterako naiz. Hemen diote, Jon desagertu da, bai, Jon Telleria hemen genuen, baina ardura asko, naiz irratian eta aurrera tatzera dabil, baina laizzer gurekin izango dugu, Eta gure maite duten tarte honetan, nik ere, nire maite dut elkarbanatuko dizuet. Eta ez dakit, eneko lagundu barria zu definitzen maite dut hau ona den, maite duta den edo maite dut ezaren. Nik kontatuko dizuet, gertatzen ari zaidana nola baite esateko. Lehengoan kontatu nuen, kontzertu batera joan nintzela eta kontzertu hori astebete beranduago zela. Kontatu nizuen ostiralean kontzertu bat banuela Zazpiterrietan, eta nire buruan 8:00 zela kontzertura, eta andoainen Ariane Kamio lankidearekin zerbeza tartzen nengoela, azken ikusleak zeto zela, eta baino zaldek sartu behar da. Baino, baindik falta, eta terditan da kontzertua, eta korrika nola joan nintzen hanek basteroko eskaleratan bera kamerinotara, eta kontzertu azteko zegoen, eta horrelako kontuak, ez? Nik felizidade puntu bat hartu nion horri, baina egi guztia esaten hasita atzo beste gauza gertatu zitzaidan. Kotxearen bilen, eta abiatu nintzen gauza bate egitera, eta esan nuen, ostras, kotxeak, mendik behar du eta hor badauzkat hartu behar ditudan paper batzuk, eta kotxea nuen topatzen, ohiko inguruan edota. Gero joan behar dut, Tolosan aruntzago eta akasoan inguruan lekurik etzen egon gota aparkatuko nuen da. Era berean, konturatu nintzen, manera matzala laupa bostegun zapatillak topatu gabe. Zapatillak, kalerako dauzkan zapatilla bakarrak. Ez, dauzkat edo pixkan mendiko estilokoak, edo botak, edo pixkan negukoak, eta gero, udara giroko zapatilla bakarrak dauzkat, eta horiek egun batzutan ezin topatu. Eta, afaltzeko geratutan nengoen atzo, eta ez dakit, zapatia horiek ere pixka gaztatuta badabiltza, baina oraindik estiratu nahi nituen, eta joan nintzen Tolosan den da ohikora, eta zapatiatzuk erosi nituen, esan, eta orain Donostiara joan behar duzu afaltzera, eta kotxea olakon batean topatu beharko duzu. Eta antxen ebilela, topatu nuen kotxea, aparkatu behar ezten toki batean, 3 multa gainean zituela, kotxean pianoa, bajua, pedal eta traste mordoa ostiraleko kontzertutik, joan nintzen, deskargatzera trasteak, zanon, iaizi tipoa. Eta eserlekua bere tokirek hartzerakoan agertu ziren ere zapatiak ere, hau kontatu egin barra daukat,
lagun diezadaten nire lankidek, ulertzen maite duta den, badalako felizidae puntu bat, edo maite dut ezaden, igual pixka desmadrauta zabiltza, neko keskuatxa du. Nik hor biak ikuste ditut. Nik uste hor maite duta dela, zapatillak aurkitu dituzula, eta kotxa aurkitu dezula, eta maite dut dela isunak, eta bueno, kotxea badena deskargatu behar izatea. Bai, Nik argi daukat maite duta dela. bai, ez da, nik hola pentsatu nahi dut. Eta aipatu duzuna, kontzertu batera jun eta lehenago jutea, edo beste egun baten izatea. Ez dakit, nik uste dut jarrera horrekin beti aurkitzen dituz horrelako altxorrak bizitzan, eta pres baldin bazaude disfrutatzeko unea, naiz eta konfunditu zarela datarekin, edo orduarekin, edo lekuarekin, jarreran horren gainean dagoela, eta nik uste esango nukela positibo dela. Bai, nik ala bizi nahi dut. Jon Telleria, egunon. Iepa, barkatu. Jon Telleria, egunon. Bai, keixo, egunon daizula denoi. Maite Bidarte zuri ere egunon. Egunon. Maite Bidarte, egunon. Oren, bai. Aspaldiko jo. Asfaldiko. Lehenik eta behin. Ni uste dut, Erantzun Jon. nola sentitu zinenaren arabera. Sentitzen bazara desgraziatu bat, autoa, irmulta, dena orduzulako, ez da maite dut. Aliz, sentitzen baduzu bizipozaren ondorio dela, etzen nuela arduran diri kotxean untzegoen, zapatillak azalduko dira, pianoa betzen nu falta motatzen, bajoa ere ez, eta hori guztiarekin ala ere, ondo sentitzen bazinan, bizipoz seinale da, eta maite dut. Bai, ez da, borobila. Nik horrekin geratu nahi dut. Gainera, Oteroa ikusi nuen momentuan, barkatuko jak. Nikian kotxean menia. Ni uste dena azaldu bezen eta nola sentitzen zinen azaldu, ezkero multak kenduta dena egingo zizkizula. Esan zidan, bat nire kontu. Beira. Benetan, bat nire kontu esan. Ze bat ja kendutan euken. Hor proba. Bat ja ordaindutan euken, 3 ziren, astelen, aste arte eta aste azkenekoa. Bat kendutan euken da, bilatzez ezkita, bat nire kontu esan zidan. Maite Bidarte, zuri ziruizu zaizu bizipoza edo pixka eta sensio zentra zaitez? Neri bizipoza. Bai, ez da. Gero gainera olako pasadizoak gero joko asko ematen dute lagunartean. Hemen, Jon Telleriaren keinuetan antzematen dut, bera ari dela sumatzen zuri neri bezalakoak gertatu izan zaizkizula gehiago ere, Maite. Bai. Nere klubekoa zarela alegia. Bai, pixkat, aitorteko dizuet, dela urte batzuk makurra guazela egoera, orain ja, zagi formaltzen hasi naizen, baina bai, nik baditut olako pasadizo ugari egia erran. Orain irri egiten dut, baina momentuan estresantea zen. Bueno, hementxe gure txatean, ostras inigori da Alzheimer musikala. Bueno, hainbesterako nuke esango, baina musika Alzheimerrarentzat ona dela ere neurologiak erakutsi duen dena hasita. Jon bueltatu da, bai, hori bili da horrela tatzera. Maite aspaldiko maja, hemen Gorkak esan du, nire maite duta da, ze ederra Naiz Irratiko familia. Asko maite zaituztet, badakizue. Bueno, hemen Naiz Irratiko familia nahiko ordezkatuta. Guk ere bere asko maite dugula. Hori da, hemen nahiko ordezkatuta gauden honetan, Gorka guk ere zu, asko maite zaitugu. Telleria, Bidarte, maite dut azkar bat botatzeko moduan etorri zarete? Somatu duzue, antzeman duzue tokatuko zela, akaso? Bai, pentsatu dut, tokatuko zela, eta begira, Gipuzkoan futbola eta dagoenez protagonista, eta batzuk horren forofoak ez garenak, baina egia da, aritu nezela pentsatzen, maite dudala jendea pozik ikustea. Eta agian, arrazoia batzutan izan alda gustokoagoa edo ez horren gustokoa. Jo, justu irten aurretik ari ginen kuina entzuten finaleko kopa irratian hori eman genuen, eta hor Garate, Ximel, Ikerri, nabarizaien poza goletan, bai, emozioa amaieran partida, amaiera kontatu ezin da geratu ziren unkituta zeudelako negar batean Iker estudio nagusitik izketan, eta Garate eta Ximeli pasaten zien hitza jarraizaten kontatzen, eta negarro batean unkituta ez ziren gai bit segidan esateko, pozak eraginda, eta nik uste oso gustagarria dela jendea pozik ikustea inguruan, eta kenduta futbolak izan aldituen beste kontu ez horren pozgarri denak, izugarria dela ikustea jendea pozik. Asko maite du jendea pozik ikustea. Maite Bidarte, naparrak pixkan nazkauta zaudete Gipuzkoarron festa honekin? Ez, pentsan. Finala eta guzti ikusi nuen, penaltiak begiak itxita, ez nuen aguantatzen, angustia, eta begira, hor nire maite duta ez nuen egierran pentsatua, baina bai Jon Garateri bidali niola bezutxo bat gozatu gaurko egunari, Jonek erraten du zein polita den jendea pozik ikustea, eta baundator berekin, zein polita den jendea gozatzen ikustea, Garatek
errango nuke Jon, eta igual zuzen duzuk hau, bueno, hainbat final edo laurden kontatzea tokatu zaio eta beti reala etxera, orduan oso gozagarria izan zen jakitea garate pozik zegoela, eta behingoz bere taldeak irabazi zuela. Bai, gainera, tokatu izan zaiona askotan da, azkenean egoera berezietan egiten ditugu normalan kontakizunak, eta azken urtetan atletiken garaipen asko kontatzea tokatu zaio, eta Euskaldun gisa bera ere pozten da, bere taldeko itxuna reala da noski, eta bestetan ere golak kantatzen ditu, poza adirazten du, baina egia da kasu honetan beste neurri bateko poza izan da, eta berak bazuela behar hori, Realarekin ospatzekoak, gero astelenean ere ospakizunaren saio berezi ere egin genuen, eta, bueno, bera pozik ikustea ere pozgarri izan da egia da. Zalantzarik, Maite Bidarte, zure maite duta prest daukazu? Nere maite duta da ondo jatea. Ara? Albaldima da, txistorra pintxo bat, astean behin gutxienez. Zuk badakizu? Gaur egun patxala dunik erdi gaixo nabil, eta bizipoza ematen dit pensatzea gero eguerdian, txistorra pintxo jango dutela. Egunean hiro aldiz. Zerria. Egunean hiro aldiz. Igual gaur guk kroketa ordezkatu behar dugu, txistorra pintxoarekin, Mandit enbidia puntu bat. Goizeko 10:24 minutu ditugu, eta Jon Telleria eta Maite Bidarte ez dauzkagu gaur gurekin, nolabait maite dutak elkar banatzeko soilik. Naiz eta plazerra ematen digun, maite dut tarte honetan eurak ere gurekin izatea, baina duela aste terdi, bi aste, duela egun batzuk nolabait esateko, ahoz-aho nazioarteko askotasunaren jaialdiaren baitan, eta honen, sarien entregan, deitu zituzten, ekarri zituzten eurera, eta horrela esaten dut, mai gorostia delako, nolabait ahoz-aho jaialdiaren buru eta arima, kalabaza sari bat entregatzeko, naiz irratiari, hain zuzen ere, ala bazan egitasmoaren bueltan, egindako lan guztiagatik, mai, eta lehenik eta ben, zuri dagokite galdetzea, zergatik gertatu den hori, eta nola izan. Bai, dakizuen bezala urtero, 3 urrezko kalabaza saria banatzen diteu gure jaialdian, osago nazioarteko jaialdian, eta, Kika Monarri izan, aurretikan zabaldu genuen, medio guztitan, eta hori, eta beste bi izaten beti sorpresas. Kontalaria izan da Doro Zobaran, bizitza osoko kontalari izatagatik, albokalari eta inbeste gauza, eta beti egitasmoren bat, elkarteren bat, guk ikusten badegu beste norbaitek, izugarrizko lan egindula gure gremioaren alde, edo askotasunaren alde, edo ipuinen alde. Eta gure artean aspalditikan komentatu dugu, egitasmo oso polita izan zela, eta argi geneukan saritu behar izan genula, eta naiz irratea, alabazan ekimena, eta atzean dauden beste ekimena, akaso igual txikigok direla, baina badaude beste esperientzia batzuk, medioetan edo ez dakit ikustarazten dute egiten duguna, eta hori oso garrantzitsua da. Beraz hemen aurrez aurre Jon, Maite, zorionak eta mila esker horregotagatik kontalarien izanean. Eskerrik asko zuei, eta zorionak ere zuei noski egiten duzuenagatik, ze Maite ez zuen egoterik izan, sari banaketa hortan, baina Maite aipatzen genien orduan kontalariei, azkenean alabazan ere posible eurek egin zutela, azkenean ipuinak eurak kontatzen dituztelako. Horixe, bai, guk egin duguna da ipuin horiek jaso, baina eskerrik asko, nahi. Egia esan esfortzu bat egiten denean, apostu bat egiten denean, eta gero lan horrek guztiak eskertza bat duenean, bikoitza da poza. Aizue, zuek poz hori nolabait elkarbanatu eta ardura hori ere kolektibizatu nahi duzue, kontalarien gain nolabait lortu den honen ardura jarrita, baina kontalerek eurek ere nahi zuten gaurko saioaren parte izan, eta Isabela Agirresarobek esaterako, helarazi digu hause. Jon eta Maite, zemuzeate, arabaldakizue zuen ekimena horri, naiz irratiko alabazan ekimena zoragarri horri, esker, laboiz eta zabaltzen ediala, gure ipuinak, gertatu ze leku batea jun, edo bestea jun, eta esan didate, aizu, zure ipuina entzun dugu, eta non, eta alako lekutan, eta beste elikagaiik ez du bihar kontalari jok, gure kontuek entzun izatia, eta bidana, zuei esker gertatzen nahi da, netzako izan da oso ekimen ederra,
eta pospozik egin ditut grabaketak, gainea, egila da, ekipo oso ona zala, dena erres egin dute, eroso sentitu naiz grabaketa momentuan, eta alako, milaka egingo genituzke. Ia eutxi goiari eta segi aurrea. Grabaketa momentua bera azpimarratu duen beste kontalari bat, etxe honetan ere asko maite duguna. Ane Gebara. Kaixo ekipo, duela esango nuke pare bat urte, gerturatu rintzela zuen gana, urduri, antxe hartu ninduzuten super gustora, kolore enfokoak erabaki genituen, eta hor arrapaladan kontatu nizkizuen ipuin batzuk, eta zorionak buru gogor izateagatik, eta proiektua aurrera eramateagatik. Importantea da ipuina kontatzea, baina auskalo bada espada dena ondo izatea eta mundu guztiaren eskura oso polita da, eta mimo handiarekin egin duzue, así que, espero dut ipuinekin jarraitzea, gauzak hor eskura izatea, eta benetan eskerrik asko mimo polito horrekin lan egiteagatik. Musu handi bat, eta espero dugu bideo gehiago ikustea. Venga, musu asko. Hemendik beste musu bat bueltan Ane Gebarari, Maite Jon, azpimarratzen dute kontalariek, akaso beraientzako ere berri xamarra zelako, ez kamara baten aurrean jarri, nolabaite fokoen kudeak eta horretan, eta publikorik gabeko espazio batean, ipuinak kontatzen hastea, baina esperientzia horrekin ere nolabaite gustora eta maite minduta, Maite Bidarte. Bai, egia esan gure intentzia hori zen, ipuin kontalaria lasai egotea, pozik egotea, ados egotea, bera ere parte sentiaraztea, eta aipatu dituzte grabaketak, eta esan, 3 lagun egoten ginela, sonidista bat, kameran bertze bat, eta 3. ni neu. Pixkat script lanak edo egiten zituena, beraienez kontakizuna jarraitzen zuena, eta, bitxia zen hasieran zeinen ez urduri etortzen ziren, eta gero berehala lasaitzen ziren, kontutan hartu beharra da, ipuin kontalari batek beti izaten duela publiko asko, ez? Eta, publikoaren erantzunaren arabera, berak ere, ezakit, bere ipuinaren kontaketa moldatu dezakela, edo behintzat erantzun azkar bat daukala. Eta orduan, hori zaintzen asko saiatu ginen, eta egia esan, naiz eta hor publikoan ginen hirurak gure ardurak izan, oso adi jarraitzen genituen ipuinarien ipuinak, eta nik eola atzera egiten badut, plazerra handiz gogoratzen ditut egun horiek, ez? Eta horitzen ez etxera iristen itzela, eta esaten nola, baina gaurze lan egun ederra izan duten. Pensa, joan leku batera, eta ipuinlari baten ipuinak entzun ditut nirezako bakarrik. Ez zait okurritzen, bertzen modu gozagarriagorik lan egiteko egia zan. Ze ederra, zu gozatu zenuela, baina Dorleta Kortazarrek ere kontatu digu, gozatu izan dutela proiektu honekin. Kaixo, azteko eta behin zorionak, alabazan ekimenari, bigarren denboraldia ere martxan dugu, eta hori zerbaiten seinale da. Zorionak, irabazitako kalabazagatik, baina nire partetik batez ere eskerrik asko. Eskerrak eman, nirekin kontatu duzuelako ekimenean, plazer bat izan da. Guretzako langintza txiki honetara dedikatzen garen ontzako edozein aukera da baliagarria eta da polita ikusgarritasuna emateko gure langintzari. Eta naiz irratia moduko leku batek txoko bat egiten baldin digu, ezinbestekoa da guretzat horregotea. Etxean bezala sentitzen garelako, zuen etxean ere. Eta batzuetan, pixka desastrosua garelako, badakigu historia kontatzen, baina batzuetan ez dakigu gure burua zailtzen, eta orduan esan bezala, ikusgarritasuna ematen diguten ekimenetan parte hartzea, guretzako aukera paregabea da. Eta hor, egotea sarean, gure burua eta historiak kontatzen,
guretzako importantea da. Importantea da bezala gero lekuetara goazenean, eta esaten digutenean, gauero zuen ipuin bat entzuten oheratzen gara, eta guk kontatu iten ditugu, baina zuek ematen diezue aterpe gure historiei, eta zuek jartzen duzue bidea beste pertsona batzuen gana gure historiak iristeko. Ez edo zein historio, tradiziozko gure beti-betiko ipuinak dira. Eta niretzako alde horretatik opari bat izan da, ze ez ditut hainbeste nire ohiko repertorioan, eta zuentzako lan hau egiteak suposatu dit, arakatze lan bat, eta suposatu dit altxor pila bat aurkitzea, eta orain ja, nire repertorioaren, nire kontalaritzaren parte izatera pasadiren historiak zuek oparitu dizkidazuela esango nuke. Horregatik ere, mila esker. Dorleta Kortazar beti fin hitzak neurtzerakoan, baina Jon esango nuke horre azpimarra egin duela gai batean interesgarria iruditzen zaidala, eta da publikoak askotan ipuina kokatzen du ipuin eta ipuina soil, eta ipuinaren atzean badagoela, herri baten ikuskera badagoela etnografiatik, antropologiatik, nor garen hortatik, eta uste dut hor, naiz irratitik ere egin dela lan batez, hori bildu eta nolabait gordailu bat sortzeko, gure ipuin kontalariek, gure ahozkotasunaren maisu eta maistrek duten ezagutza hori gordetzeko, ez? Eta gainera, dira, hor kontatzen diren historioak ziurraski edo bereziki belaunaldi gazteenen gana iristeko ahozkotasuna dela tresnarik eraginkorrena. Agian, garai batean euskarak ez behar izan zuen estandarizazio bat eta idatzizkoan eta ez izugarrizko garapena, eta hor azken 50 urtean egin den bidea, neurri parekorik gabea da izugarria da. Orain, uste dut ziurreski ahozkotasunak ematen duen horretan, gabezia asko edo nabaritzen direla, eta dela justu bidea adibidez, beste modu batera transmititu ezin diren ezagutza eta istorioak eta mundua ikusteko modua helarazteko bidea dela, eta ikusi dugu ipuin hauekin batetik harrera izugarria, jende asko entzun dugu mezu batean, esaten ziotela gauero zuen ipuinekin lokartzen gara, eta jende askok esan digu ipuinak nola baliatzen dituzten aurrekin ere, dei asko ere jaso ditugu, ez zutenean topatzen ipuinak ez bazituzen topatzen, hoien bila eta ari zirela, eta horrek harrera hori erakusten dut, eta ni orain gutxi biseme ditut eta eskoletan egiten dute, norberaren lanbideak ezagutzarazteko halako ariketak edo, eta niri tokatu zitzaian orain gutxi semezarrenaren eskolara joatea, 7 urte ditu, eta irratean egiten genuen erakusteko garaian, tartean Mateo Txisturen ipuina jarri nien, ez zuten ezagutzen, inoiz entzunga, irakasleek bai, irakasleek bai ezagutzen zuten ipuin hori, aurrek ez, sekul entzungabe zuten, eta txundituta geratu ziren, kaso honetan ipuina entzunda, eta horren kontatzen zuenarekin ez, eta parrez, eta ez alegia transmisio hori, eurentzako modu oso erakargarrian eginda, eta begira, Mateo Txisturen ipuinari gara, ez, Euskal Noiz, ez dakit bai, izango dituzu referentziak, noizti jasotakoak eta diren, eta aurroi ez ziurraski ez bazen ipuinen bidez, hori testu batean irakurrita ez zitzaien iritsiko. Ipuin kontalari batek kontatuta, gozatu egiten dute, ondo pasatzen dute, hortik aurrera ja izeari beste modu batera begiratuko diote, ez asko aldatzen du mundu ikuskera. Gure artean, kontalari artean, egitasmoari buruz, gure solasaldeetan izan dira como 3 ardatz, ez bat izan da, ze polita iristea leku batera, non umek edo norbaitek esaten gauero entzuten dut ipuin hau ez zurei esker edo hau entzun da neukan. Musikarik bezala, kantatuko bezala, ez? Ipuin bat kontatu edo eskatu, ez? Porque ja ikusita daukatela edo ipuin horrekin eberatzen direla. Beste bat oso interesgarria dela, helduen artean igual akaso gehiago, dala nik beste bertsio bat ezagutzen dut. Ipuin tradizionalekin askotan gertatzen dut, gure herrialden, gure eskualden horrela kontatzen zen. Nik beste bukaera bat daukat, pertsonaje hoetzan nahi maltzurra nire bertsioan. Hoi oso polita da, azken finan hori da tradiziozko ipuinekin gertatuakoa historian hori gertatu dena eta oso polita izan da. Eta gero, 3. ardatz bat izan da gure mai gainen, da kontalen artean daukago izugarrezko galdera potente bat. 3. denboraldia izango da. Begira, nik iaia eskian etorren,
Nik uste dut gu oso pozik gaudela ipuinak eman digutenarekin. Alabazanen aurretik ere izan zen, antzeko ekimen bat, kasu honetan gure eskua horren Eun ipuin ekimena, eta kasu horretan ipuinlariak izan ziren, gainera guan aio zutenak, hor gure eskuren gizakatea zen hor 2014koa, eta 123 kilometro uste dut zirela, eta horren aitzakian 100 ipuin izan ziren, horrek izugarrizko harrera izan zuen, eta pixka bat hori dago Ernamuinan edo, hortik etorri dira Alabazanen bi emanaldi hauek, eta nik uste agian gero kroketan, edo edo txistorra pintxoan. Hasi beharko dugula zehazten, amaitu berri dugu argitaratzen Alabazanen bigarrena, nik uste, ez da, ipuinen kontua gainera gauza bat ona badu, ez dela amaitu ez da amaitzen. Tradiziozko bildutako agian akotatu dezakezu, baina aipatzen zenuen bezala gauza bizi bada, historio berriak ere sortzen dira, berriak ikartzen dira kanpotik, horrek badu bidea, eta bide horrek ikusita zeharrera duen nik uste oraindik desentean bide lagun izateko moduan gaudela, beraz, agian gero izten dugu. Marabila, naiz bihurtuko kontale guztien abokatua, baina pentsatzek denok horren alde gaudela, gure artean askotan hitziten du, marabila. Aipatu nahi dute, bai, Ipupo Mamua proiektua, bere garaian, horrelako bilketa inzuen Isabel Sarobe Medion, eta horre bai, saiakera bat egin zan, ipuin gutxi grabatu ziren, baina guzti dut hor altxorruri hortik gongo dela ere. Eta gero ez dakit, oso unkigarri da guretzate, bai, esan duzuena, aipatu dute bai Dorleta, bai Anne, bai 3 pertsona bakarrik hor estudioan grabaketatan, baina zuek bakizu ez garrantzitsua dira 6 begi horiek, 3 pertsona horiek. Ez da horren erreza izango, ez? Maite erientzun dugu ziur nago, Maite zuek aktiboki entzulere izango zinetela, ez? Ipuin kontalaria eroso sentizedin, baina ez da erreza izango, ez? Keba, guk beti azpimarratzen dago, elkarrizketa bat dela, ez da ikuskizun bat, ez dago laguarren paretaik, orduan begira da, solasaldi bat da publikoarekin. 3 pertsona bakarriko aldin badaude, eta 3 pertsona horiek lan egiten baldin badaude, kamara soin ez dakizer, eta bestea skript bezala, baina hala ere, 6 begitxo horiek, 3 pertsona horiek barneratuta daude historioan, eta denok kontalari guztik azpimarratzen dute konplizitate hori, eta elkarrizketa hori sortu zan, eta uste dut. 6 begi horietako 2 Maite Bidarterenak ziren, Maite, Mamodio eta Maitasun asko jarri zenioten proiektu honi. Ez dakidana da, espero zenuten akaso bueltan etorri den Maitasun hori guztia, ez? Entzutea, ez dakit, Isabel Agirre Sarobe bezalako referente bat, esaten, banoa ez dakit nora, eta han esaten didate, gauero nire ipuin batekin hartzen dutela lumeek, eta agian espektatibak gainditu ditula errealitateak, ez da Maite? Nik errango nuke, bai ez, guk argi genuen ez, nahiko naturala da, edo oso naturala da irratitik ahozko tradizioaren aldeko apostua egitea ez, ahozkotasun horregatik, baina ez genuen espero horrelako erantzuna, eta, ipuinlariak konten, beraiek errandute, baina nire ere urbildu zaizkit, urbildu zai jende de gente umeak ere memoriz ikasten baitute bukaeratxo hori, Alabazan edo ez bazan, sardadia naiz irratian, hori ere eserkitza daukate ume askok, eta hola, jaso ditut nik ere audio ugari, eta horrek grazia handia grazia eta ilusioa egiten du aldi berean. Gero, erran nahiko nuke ere, bidean guk ere haunitz ikasi dugula, ez? Hasieran, puin gintzaren inguruan, akituria asko ez genuen, eta horregatik oso adi entzun genitun kontalari guztiak. Kontalari bakoitzak ere, baditulako bere, ipuingintzaren inguruko bere balorea, bere pensamenduak, eta guk saiatu gara errespetatzen guztiaz, ez? Kasu honetan, batez ere ipuin tradizionalak kontatu, nahi zituen ipuin kontalarekin jarri gara harremanetan, eta hor, badago pasadizo bat, nik aitzonki gogoratzen dutena, Jose Mari Karrererekin, nik aipatu nion nola bideoan ere grabatu nahi genituen, eta orduan momentu batean, esan nion, eta ze iruditzen zaizu, zuek ipuina kontatu bitartean, animazio batzuk egiten baditu, ez? Sugea aipatzen bat duzue, suge bat jarri hortik. Eta Karrerek segituan esan zidan, ez zarete gutaz fidatzen edo, ez gara nahiko gu
ipuina kontatzeko, eta berehala erranun, egia da, ez, egin behar da apostu sotiltasunean eta ipuin kontalarian. Nik uste dut igual beste hasiera batean ez, beti gure jendarteak hain bertze input behar ditu, beti nahi dugula gehiago eta gehiago. Eta hor nik uste dut Jose Mari Karrerek girtza eman zigula, ez da, ipuin kontalaria ahotsa eta begira da. Eta horregatik ere bideoetan guzaiatu gara oso simple egiten. Da, fondo bate, kolore batekoa eta ipuin kontalaria. Eta azkenean, ipuin kontalariak kontrolatzen du narrazioa, begirada, mugimenduak, isiltasunak, eta ez da ezer gehiago behar. Eta nik uste dut horre, Karrerek, lekzio ez, baina nik uste dut bidea asko argitu zigula, ez, nondi jo behar genuen. Bai, gure artean askotan itziten du, ez, kontalariari esker publikoak bere imaginarioa martxan jartzen du. Eta pertsona bakoitzak bere imaginarioan irudikatzen du entzundakoa, eta hor gertatzen dena. Kanpotik ematen badite horrelako iruditegia, horrelako imaginario proskrito bat, prestatu bat, ez dakiten nola edo ala, zarata bihurtzen da. Eta ez dugu aske, usten publikoari. Karrerek berak mezu bat erarazi digu, beraz Maite, zer dion Karrerek proiektuari buruz? Jose Mari Karrere naiz, eta parte hartzen dut Kalabazan, ipuinen grabazio horretan, eta uste dut sekulako altxorra ari dela biltzen naiz honekin, ze ez da ohiko halako grabazioak euskal kontalarienak lortzea egungo kontalaritza, baina aspaldiko ipuinekin, beraz zorionak zuei eta mila esker euskal kontalaritzari egindako halako ez da egitopari izan, baina bai halako lanagatik. Eta espero dezagun jarraitzea, kolaborazioa, eta basandakoa, mila esker zuei. Hau zen Jose Mari Karrere, eta hemen gure txatean galdera bat barkatuko diazue, agian esan dezute, baina ez derentzun, nun aurkitu ditzaket bideo do kontaketa oiek, bibide emango dizkizu eguin dioker, bata Naiz Irratiaren webgunean sartu, eta bertan menu desplegable horretan saioak espazio hortara jo, eta antxe Alabazan klikatu eta bertan dituzu. Beste bide bat, zure bilatzailean Naiz Irratia Alabazan jarri ezkero, zuzenan eramango zaitu, Alabazanen webgune ontara, eta bertan ikusiko dituzu, hainbat eta hainbat ipuin. Eta aholku bat atzo egon naizelako jarri bai, Alabazan bat eta Alabazan bi, porque bi denboraldi direnez, ikusiko duzuen denboraldi ezberdinetako historia guztik. Eta YouTubeen ere podcast gisa ere badago, beraz hor ere ikusi ditzakete, eta audio plataformetan ere bai. Baita ere. Nik uste euren bilatzailean Naiz Irratia Alabazan jartzen dute. Bidea emango dizuela. Aizu, beste pare bate... Guri eta esango dizugu. Hori da. Beste bi kontalari dauzkagu hemen mezuelarazi digutenak, Lena Amaia Elizagoien. Kaixo Naiz Irratiko lankidei, esker mila unitz zuen konpromesoagatik euskal kulturarekin eta ahozkotasunarekin, ederra da hizkuntza eta gure ipuinak irratian barna zabaltzen segitzea eta hortarako bide ematea, beraz segi dezagun elkarrekin sortzen eta amesten, besarkada estu bat. Beste besarkada bat Amaia Elizagoienentzat eta Iñaki Karreterok ere helarazi digu mezu laburra, baina oso kontzeptuala. Alabazan edo ez bazan, Naiz Irratia bada toki bat non ipuina daude entzuteko prest han interneten. Bueno, internetea erortzen ez bada. Eskerrik asko Jon, eskerrik asko Maite zuen ekimenagatik eta horren urten beste ipuin. Niregatik prest. Hala, ondo izan eta zorionak kalabazagatik. Horren urten beste kalabaza bat. Uste dut, garbi dagoela, denak prest daudela. Zalantzaren bat baldin bagenu, gaurtik ezin naiz, atera hemen esan ez dugunik beste bat egingo. Telleria grabatuta geratuko da. Ez grabatu dezakezu, ez dago zalantzarik, eta emititu ere. Hori da, zuzenen ari gara, beraz. Izanaren hortxe esana dago eta hitzaren jabe eta kargu egiten gara, bainik uste guk bestela ere honi bide eman nahi diogu, eta egia da, lankarrekin eta bigarren amaitu da, sariarekin postu gara, eta ez dugula hartu hitz egiteko tarterik, baina bidea
zer eta nola adostu beharko dugu kontalariekin, ze azkenean egia da hemen lore asko ari garela naiz irrateari botatzen, baina, azkenean kontalariek lehen ere esan dugu, baina ni uste oso garrantzitsua dela azkenean hor bihotzez eta bestelako irabazi asmorik gabe tradizio bat jaso dute, bere egin dute eta bere egite horretaz ziurraski eraldatu ere bai, eta hurrengoi ere helaraziko diete, eta azkenean horri bozgorailu bat jartzea da, irratiak, naiz irratiak kasu honetan egiten duena, eta beraz hor benetako mamia eurek egiten duten lan hori da, eta goretsi beharrekoan ikuste hori dela, beraz guk ez dugu urrezko kalabazarik ematen da saria ezin dizugu itzuli noski, gogo honez hartu genuelako eta redakzioan estudio nagusian antxe bista-bistan jarrita dugulako, gure urrezko kalabaza guzti. Eskerrak diseinua Javi Bainezena da, fotoko bitxiak, estampazio bat, eta esklusiboa. Ez dago beste bat berdina. Ez dago beste bat berdina. Estampazio delako, eta zuek bezala, zueke bai ezinbestekoa zeat. Eskerrak hauzo jaialdiari, eskerrak naiz irratiari, eskerrak bideari dio kantu honek, eskerrak kontalariei, eta Jonteria eta Maite Bidarte, eskerrak zuei ere gaur gurekin tartetxo hartzeagatik, Maite Bidarte, muxo handi bat Iruñerri inguru hortara, antxe harrapatzen zaitu eta ea, laizter aurrez aurrere ikusten dugun elkar txistorra pintxori jateko. Hori da, bertze bezarkada bat zuei eta bezarkada handi bat Euskal Herriko ipuin kontalari guztiei. Zaindu Bidarte! Aio! Eta giro goxo honetan segundutxo batzuk egingo ditugu, baina segituan entzuleok Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leonen eskutik, azken ordukoari helduko diogulako. San Fermin da egun Dantzan ez zaude baina alboan bilagun Irun berri niraia Lagunak etxean Entzuleok esan da bezala bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoa gurera ekartzeko Itxaso Leon Kareaga lankidea prest dugu. Eta Itxaso, nahi duzunean, egunon. Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzule guztiei ere, kontatu behar dugu 2022ko martxoaren 13an Donostiako taldearen, Realaren eta Alavesen arteko partida hasi aurretik ertzaintzaren aurka harriak jaurtitzeagatik akusatutako Real zale bati 3 urte eta 11 hilabeteko kartzela zigorra eta 1.080 euroko isuna ezarri diotela. Joan den otsailean, Gipuzkoako Auzitegiko 3. sekzioan egindako epaiketan gazte horrek aitortu zuen bizpahiruarri bota zituela polizian aurka, baina alkoholaren eraginpean egin zuela argitu zuen 8 edo 10 garagardo edan zituelako, baina danbututa gertu zen eta barkamena eskatu zien ertzainei. Orain efek irakurri ahal izan duen kasuko epaiaren arabera, lesionatutako 3 agenteri 1.120 euro ordaindu behar dizkie guztira. Gazteak bestalde, epaiketa egin aurretik ere jaso zuen diru hori. Eta Euskal Herritik kanpo kontatuko dugu Rajoik lekuko gisa deklaratu duela ostegun honetan Auzitegi Nazionalean. Mariano Rajoy dut izena eta gero bakoitzak nahi duen bezala deitzen ditala. Hori esan ez hasi du adierazpena Espainiako gobernuko presidente ohiak kitxenen epaiketan. 10. eguna du izan ere, Luis Bárcenas PPko diruzain oia zelatatzeko barne ministerioko buruzagitzak Gürtel auzia eta B kutxa ikertzen ari zirenean antolatutako ustezko operazio para polizialari buruzko epaiketak. Gloria del Pascual, PSOEko abokatuak galdeketari hasiera eman dio PPko presidente oi eta buruzagi oiari Bárcenasen paperetan agertzen zen izenari buruz galdetuz, baita Jose Manuel Villarejo komisarioak Rajoyri buruz egindako ez izenei buruz ere prozedura hori ikertu zuen barne arazoetako ikertzaileak auzitegian adierazi duenez. Bere testigantzan Rajoyk ukatu egin du PPren B kontabilitateko azken orria birringailu batean sartu zuenik Bárcenasen aurrean, Bárcenasek berak kitchen operazioan lapurtutako audio batean erregistratuta utzi zuela esan duen bezala. Era berean Bárcenasek B kutxako gerakina gutun azal batean eman ziola erabat faltsua dela ziurtatu du eta bere diruzainoiak astelenean ere adierazi bezala. Hauek orain arte kontatu ditzakegunak kasu honen inguruan, jarraituko dugu berritzen bertan jasotakoak eta baita ere gainerako aktualitatearen berri emango dugu 12 aurrera. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu guk eta segituan Julen Unanue gurekin izango dugu.
Jokoz leioa bero Gaur inoiz ez da gero Bigara zutabe bat bierro Lau begi, lau esku dilepo Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Gezik soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Gezik soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara Zapean bildu duzu ahotsa Inork ez gaitu ezagutzen Negua da, eta zu hotzik egiten Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Soilik izarak gaur kantuan hauzu orain bat gara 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 Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantuan hauzu orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantuan hauzu orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu zara naiz gara Entzuleok orain bat gara, baina laizter bat baino gehiago ere izango gara hemen, Julen Unano esan da bezala, gurekin dugulako, eta arekin ez dakigu ze girotan ibiliko garen, baina, ez dakit oso ondo zergatik, konfiantza oso daukagu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta Julen Unanoek kantu bat eskatu dugu, eta saiatuko gara kantu hori ari jartzen. Naiz eta esan ere esan digun kritikak onartzen dituela, eta guk kritika horiek egiteko prestere, bagarela esango nuke. Han pasado 4 años desde que nos perdimos la pista. Baby, tú ya terminaste tus estudios y yo ahora soy artista. Baby, desde que nos volvimos a ver he cambiado mi punto de vista. Baby, sé que me equivoqué, soy humano también. Porque vaya glow up, no te imaginaba así ni de broma. Me conoces, no te hagas la boba. Todos saben que eres la queen de la zona. Porque vaya glow up, no te imaginaba. Julen Unano, egunon? Laster bat, zen muzo bete. Aspaldiko? Aspaldiko, 3 aste. 3 aste, 4 aste, zenba denbora. Asko luzea egin zait. Egin Euskal Herrian barren egindako aste santuko porroiek urrundu zaituztegu handik. Bai, ez da, beti txokoiek aztertzen. Beti txokoiek. Jendeak esateguen nintzala Euskal Herrin, baina bai. Nik sinitzen zaitut. Uste zuena, baina goza politiako daude Euskal Herrin. Bai. Alde hortatik flipatuko zegunten. Galdera badauka zuretzako. Bote gazu. Zeratik uste duzu? Ez uste inoiz hau esango nukeenik. Esan dut, gu fiatzen gara Julen Unaroetaz. Ez? Osea, bada zerbait, takit? Bida, nik uste, Goiuri eta Julenekin zaudenen pixkat arrotuko jartzen zela eta kaina gehiago sartzi jazula, baina guain zauden ikuste hemen gehiena konfiatzeuna bi hauetatik, ze neko eta maiek ezakit oso ondo ezautzi daten fiatzian etaz, baina bueno, seiatuko nahi zuen konfiantza bai jasotzen. Vale, bueno, ez bat ez inporta, gaiakin hasiko gea, nik hemen 3 pertsonen izena ditut eta nahi dut pixkat zuek esatea zer dakaten antzekotasunen. Ezautzen zuen Mahatma Gandhi, ezautzen duzue, Nelson Mandela,
bai ezaguna da, eta Albert Einstein. Baita? Badakizu zertan dokaten antza 3 pertsona horiek? Ez dakit, lotzen dituzuen borobil batean. Nobel sariren bat? Ondo joan da, baina nik gehiago esango nukena aztertuta diala pertsonak errevoluzio bat sortu dutela. Ez da mundu horretan, eta nik beste revoluzio bat nahiko nuke sartu eta beraien zakuan sartu nahiko nuke. Gauza da, nik revoluzio bat... Julen Unanuek nahi du Nelson Mandela, Mahatma Gandhi eta Albert Einsteinin zirkuluan sartu. Bai, ados, gauza garbi ustegatik hemen maigainen. Gero ja hobeto zein okerrago jaz beste batzuk erabakitzeko, baina horne desartu eta nahiko nukena da errealzaleak eta atletikzaleak beraien artean ondo eramatea. Bakit proiektu oso zaila eta oso gogorra ala, baina nik uste lortzen ezela pixkanaka. Ez dakit zuek zen muzik uste zuen, realzale izate, atletikeko izate, ondo ematezaten atletikokin, realekokin, nola ikusten zuen panorama. Erlatiboa. Desarrollatu mesedez. Einstein aipatu duzu, eta orduan ikuste, irudikatzen dut, harreman hori erlatiboa izan. Golez gol ere euskal futbola itxu geratuko litzatekeela. Bai, baliteke oso, no? Baina zuek zate realekok, hiruak, ez da? Esango nuke, hiruen artean futbolzale oso bat ez dugula egiten. Baina, izatekotan, ni behintzat bai naiz realekoa, eta izan naiz futbolzale iraganean, eta realekoa. Eta ala eta guziz ere, nik aurkeztu ditu San Mamesen Atletiken Kopa eta Europa League finalak 40.000 pertsonekin, eta kamiseta bat jantzi eta inungo arazorik gabe, nik erabat bat egiten dut zurekin, borroka honetan, beraz, behar bali moduzu Sancho Panza bat zure iraultzan, ni zure Sancho Panza. Bale, asko guztez, ja behintzazukin nijo eskutik, bereekin ez dakit, ni guztez ez, baina, bueno, gauza da, nire bai, Sevilla no naizela. Igual Xabi Arreta behar dugu ez da bai da honetan, hola, realtzale pixkat sutsuago bat, ez? Ez dakit Xabi Arreta zebaz dagoen hemen nire ondo. Etorri Xabi Arreta mesedez ona, behar dugu pixkat loro realtzale bat, ez? Realtzale anti-atletik zalea izango da. Anti-atletik izango da? Ne gusta bet. Hau oso diskurso gogarra izango da hemen. Ni bitarten beste desarrollo bat nahiko nuke eman, kontekstun jartzeko denak, ni junintzan Sevilla lanea, bueno, lanea Xabi Arreta egunon bai. Eta hoi, bideo batzuk grabatu nituen, egunkari berria, egunkariantzat, eta gero match eusentzat. Eta, hor gertatu zara izan zen, ni realeko kamistaken junintzala, eta jende asko ez dautze zitela jakin da ni atletikekoa naizela, eta liskar puntu bat bezala sortu zala. Zuk ez dindezu hemen egon, ezakitze, gero baita, realak gola sartzezunen, nire lagunak, nei ospatzen ikuste ziaten, baina nire lagunak ite ziaten, nire kontra gute zian, da nire ospatzen egin nintzen gola. Eta gero finala bukatu zanen, etorri zan nire jarraitzaile bat, eta bazekila ni atletikekoa nintzen, eta zaiten, joditizu, ezakitze, hasi zaiten pixka, txintxatzeko modun. Zu atletikekoa zea? Ni atletikekoa. Hortzaz, nintzen gogoratzen. Igual hitz egin dugu, bale. Ordo jokua, ni atletikekoa izan da, jendeak realak irabazizunen, nekin etortzea eta ospatzeaz gain, pixka etortzea egiten, mina indizu irabazin deula ezakize, eta nahi guztiz kontrakoa, ni atope erralakin, ere familia erralekoa, ni Gipuzkoarra naiz ezakitak izan hori, baina orduan, ezakat inungo afinidadeik gaina Atletiko de Madridekin, nola enezkungo realakin, jende askok ustezun ni atletiko izan da, enintzala posten realataz. Orduan, ni pentsetu nahi eta bera alderantziz berdina gertatuko zan, zuek realzaleek postezaten atletikek irazko alu Atletiko de Madriden kontra, ez iritzea nahi ditut. Xabi Arreta marroia zurea da. Ez marroia, ez, erresa da. Aurkaria, ikuste batzu aurkaria Atletiko Madridala, naiz eta mina asko egin, atletikek irabaztea nahiko nuke, baina... Naiz eta mina asko egin. Mina ez egiten esaten eten bitarten, ez izu iritzen. Aida da pixka de... berriro, kobazulan sartu beharko ginateke, baina, nahiago atletikek irabaztea... Ez ja konzeptu hoi kobazulan, zeba sartu beharza kobazulan. Zu gaina Gipuzko arrazea, hemen ez inorren molestatuko. Gauza, ni sartu beharko nintzala, nahi sartzen eta alderantziz postu iten naiz. Nik familian pare bat atletikeko ditut, eta ondo eramaten ja. Ez zaizue Hondarribian alardearekin bezala gertatu. Igual ospatu beharreko izango da, una nuez. Markatu inbeau, ondo ematea labereekin. Ulertzezu zein da mentalidadea gaur egun Xabiz da ezer gertatzen, gizarteak inposatu izun gauza bada. Ez, baina gauza, dagoela estandarizata gaizke eman behar gehala. Eta da, ondo eman, baina beti bromak egiten. Ulertzen da. Akaso, oinarrera joan borgen, estandarizazio hori ere nondi datorren.
Eta hor, interes politikoa ere badago. Hor, konstituzionalismoak eta edabide konkretu batzuk, ziurrenik, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan gehien irakurtzen diren bi egunkariek eragina izan dute. Hori nolabait elikatzen, nolabaiteko, ez dakit, liskar errelato bat sortzen, beretzat beharko elukeena. Eta horretaz gain, edabideak min asko iteue gai hauetan, ze ezakitaz zaizuen zuei, baino nahi bideo bat eta izaiten, gaina, guain hemen ni botatzen zarri nire teiatua, Atletikeko zaletu bati galetzen ziela. Zer nahiago dezu, Reala Kopa irabaztea eta Atletik Europa Ligea joatea, edo Reala galtza Kopa eta Atletik ez joatea Europa. Hau da, bientzat onura, edo bientzat, galtza finala eta Atletik Europa Liga ez joatea. Batipoak nahiago zuen Realak ez galtzea, galtzea finala, eta Atletikek ez jokatzea Europa Liga urrengo urtean. Beraz, ez da bakarrik Real zalentzat, da pixkatu Euskal Herrian zehar, nahi mina iruditzen dituela edabidek alde hortatik, ze bat, hoi publikatu ditezu, eta bigarrena, ze galdera mota, nola aldu existitu galdera horrek, zer ikusi, nola nahiago zu biak kaltetzen atatzea, biak irabazten atatzea baino, ezakit, ja galdera horiek sortzea iruditzen edabidek kalte dituela giro hoi, eta ez bakariko, prentxan baita askotan konparaketak egite dituzu, edo esatezu, piratu inbarko zegoen Inigo Martinezei, bai edo ez, horako kasu asko hundia, iruditzen zaite da bidek aldortatik mina iteguela, eta guk hemen bigarren kafean guztiz kontrako inbarko genula. Zer ditzea ez zuzuri? Bigarren kafean, Erreal zaleen eta Atletik zaleen maitasuna eskatzen dugu, beraz, Xabi eta Julen esku eman. Elkar besarka zazue. Elkar besarkatu eta esku eman. Elkar besarka zazue oso ondeneko. Ez, elkar besarka zazue. Mesedez? Baina ondo, Hetero markarik gabe. Palmadita ditxosozkoa. Besarkatu ondo. Baina, Xabi, palmadita gabe. Nik ipurdik udik. Una no es panada, baita. Ez que ze terazoak zarete, Dios. Aspalditik ezagutzen geha. Futbol mundungatik. Bai. Claro, es que komboak perfectoa da. Eta beti ondo eraman geha. Pixkat unga, pixkat heteronormatibidad. Denbora pasa, pixkat futbolan ibili. Lagunekin, afariak egin. Ez dut utzen egin, gai bat superinteresgarri dut zen, ez da debaterako. Zerikasko, joder. Momentu batean, aipatu, ez dakit rival Atletiko Madrid baldin bada, min handiz Atletikek irabazi. Horrek esan nahi du oso importantea dela, ikuspuntonatik zein dan rivala. Akaso Celta Vigo izango balitz, orduan Atletiken alde ez. Eta Osasuna balitz? Osasuna Atletike, ja salantza. Nikor, ulertze daukat, nahiago izatea Euskal talde batek bestearen aurretik irabaztea. Eta horren atzean bai dagoela, pixkat, ez dakit, poteretsuen kontra, ez dakit, Atletik eltsa nahiago etxe, porque pobreako dira. Edo Atletiko Oviedo nahiago Oviedo, porque aurrekontu gutxiago dela. Ez da bai polita iruditzen zaitez. Ni horregatik, Osasunaren alde, kasu honetan. Bai, edo Alavesen alde, edo beste Euskal taldeen alde. Beasain, guen potente aidala jolasten, segunda refen, hau pai. Vale, gero... Benetan. Benetan Beasain futbol taldeari buruz, errespetu guztiarekin, Beasaingo jendea asko maite du nik ere, baina. Ari gara hitz egiten? Bueno, azkenen zuk ezak ez hitz egiten baino esan edut, badakiz, benetan ari zara, segunda refen, bigarren ref mailan, ondo ari dela Beasain. Alako fifeak zarete, Beasain egoen dela urte bat, Kopa Herri jolastuzun, eta ozta irabazizun, Kartagenanaren aurka, eta ez dakik egun batean finala iritsiko den, eta, pentsatu barko dugu Atletik edo Beasain. Gero baita, nekonune baita jakin noiz gertatuan, hau, ze nere gurasokin intzitete baita, eta esatiate lehen ezala hola, zeon rivalidadea oso ezberdina zala, garai baten, Realak eta Atletik Kopa jolaste ditu, ligak jolaste ditu zen eta irabazte ditu zenen, Realak irabazi behar zuenean, Atletik pixat, ala esan, utzi tezala edo, modu batea igual benefiziatzen saiatzen Reala eta alderantziz pixka taldek laguntze zian Euskal taldek eta guain zinezu pentsatu hoi gertalitekeela. Orduan ez dakit nundik handatoren hoi guztia, fitxaketa batengatik edo Lei Buman, ez da Lei Buman bat onzan, hortik aurrea taldeek jalzutela jun fitxatzen. Bosman esan diozu? Bosman esan hau, Lei Buman, izen hau. Bosman izen hau? Esan duzu, jokalari atzerritarren politikak aldatu zituena eta albiditzen zuena Europar Batasunean edo... Lei Bosman, bai, Bosman legea. Da, Ez, boomer xamarra zaudezu hor, baina Bosman legea. Ez dakit horti datorren, baina ez dakit zuek Inigo eta Mai pixka zatela, ez dut esan nahi zarrena, baina bai esperientzia gehiena daukazuenak hemen, zuek nola ikusten duten gaztetan nola zan, nola aldatuan guztia, eta ze proiektzio izan duen. Nik uste dut igual janitze dela, baina bai egia da, gauza bat izan dela igual pike sanoa,
beti izan dira broma txistek ezaki zer, baina horrek ez du erakartzen, zu nahi duzula besteak galtzea edo besteak izira bastea titulu bat iristen danean. Nik esango nukelak gure garaian antzekoa zela ere, eta batzuen hitzetan, magnifikatu egiten zela. Eneko zuzer brait esateko, Maldortetik? Bai, nik esango nuke agian, ez dakit, nire enaiz futbolzalea, beraz nik dena kanpotik ikusten dut, ez da bida guzti hau, esango nuke askotan ikusten dela baita meme moduan, ez da? Atletik edo Reala bien arteko, nolabaiteko, ez da bida ikusten dela txantxa moduan edo. Baina ez dakit zenbateraino den txantxa, ze hori askotan gertatzen da, ez da broma da, baina zenbateraino. Orduan, futbolzaletasunak ere badauka batzutan memetik pixka bat, Bai, hori egia da. Kanpoan kokatzen bazara, ez dakit inoiz egon zareten ezkontza batean alkoholik edan gabe. Ni bai. Espero. Eta gogorra da, Gogorra da ikusten duzuna, oso faunatikoa, oso zoologikoa. Futbol talde baten garaipena ikusten baduzu, erabat futbolzaletasunetik erabate talde horrekiko atxikimendutik ez dakit, Mongoliatik ekarri duzu han ezagututako estepako lagun bat, eta ikusten duzu, lehengo gunean, Realako kopa finalak sortu zuena, meme asko sortzeko moduko litzateke, nahiko gauza xelebrea da. Eta erantzun duzuna, galdetu duzuna erantzunez, nik ez daukat oso horitzapen garbi hau nola zenbat aldatu den, ni futbol girora iritsi nintzenerako, akaso giru okerragoa zen, orain baino Reala eta Atletiken artean. Uste dut orain badagoela oraindik leian, ez dakit, orako pike moduko bat, baino era berean sanotik ere baduela asko, eta derbiak, euskal derbiak, Atletik eta Realaren artekoak, edo beste taldeen artekoak, uste baino sanoago bizi ditugula, eta derbiak oso goza polita dira, zalego ezberdineko jendeak elkar ligatzeko ere, bai, hori oso goza polita da. Bai, nik uste dut, badagoela oraindik horre resistentzia bat, pixkat boomerra badena, pixkat old style, pixkat zakiltzar dena, bai? Baino benetan uste dut azpitik belaunaldi berrietan eta hori aldatzen ari dela, pixka bat, ez da gizan bat. Egia, dauden derbi guztetatik ligan, Sevilla Betis bezalako bat, edo Madrideko derbik bezala, justo Euskalduna beti izateala gehien bat, esategu meme bate bai dago, dala bat, bizkat, romantizatuta da ona, edo denak ondo emate gehala, kanpotik meme hori dago, baina ni Atletikeko izan da, eta Gipuzkoara izan da, ezin dut esan oiola dala. Baizik eta nire lagunak adibidez, beti Atletiken aurka dijoaztela bezala, edo jende ezagun asko, edo baita Atletikeko Realan aurka, nire iritzen zaita, baita pixka salatin behar dala, zentzun ez gehala etxaiak, baizik eta, bakoitzak bere talde hauka, baina gero Euskal Herritik kanpo, beti joan behar deula Euskaldunekin. Igual pixka zure inguruan eta zure kuadrian era pixkat zakiltzar giroa dago? Bai, asko maite ditut, baina, ja... Nik ere zure kuadriako batzuk asko maite ditut, baina identifikatu dut zakiltzarrismo hori ere. Pintxopote, pixkate baita, igozen un histori bat godetula gutxi. Nola? Pintxopoten lehenko nera guna ikusten dintula. Egia, baina zargazki guapo, Bai, foton. Pelotan jolasten hor pareta lako random batean, osasko batean, bai, gustatu ditzaidan egia. Nehen lagun zakildunei pixkat kanpo nutzita, ekuaziotikan, nahiko nun pixkatin resumen txiki bat eta analizi bat, esain zuten bezala Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Albert Einstein, eta Julen Unanue. Eta Julen Unanue errevoluzionatzen saiatzen ari da munduan, ere kasuan Atletik eta Realeko ondo ematen, eta gertatu zaiten gauza bat oso polita. Duela gutxi, ez dakit ez dute zuen eduki sortzailea Iker Iribarrenek bideoa belizeten nire lengusuarekin, realzare petoa, eta inoiz ez daio gustatu Atleti nire lengusuai. Bidalizaten bideoa beraiek selfie moduan, ¿qué pasa, Unanue, zemuz, haupa Reala ez dakizet? Eta nire lengusuai okurtu zaion esatea, eta haupa Atletik. Nire lengusuai realzare amorratu Atletik ez daiola inoiz gustatu. Eta nik esan nun, ¿cómo que haupa Atleti? Eta Iker Iribarrenek esati jo bideo, nola haupa Atleti? Ez uzez, Atletikekoa baita esan zion nire lengusuak ez, nire Realekoa naiz, baina nire lengusuak guntzan Sevilla, eta Real animatuzun, orduan nik Atletik animatukoet. Eta ez dakit nola sentitu zian Mahatma Gandhi, Nelson Mandela eta Albert Einstein errevoluzionen lehenengo pausua eman zutenean. Baina nire kasun, bideo ikusi unen eta ikusten nire lengusua, realzale amorratuak, haupa Atletik esaten, hori izan zen lehenengo aurrera pausua revoluziontan. Orduan esperet hortikan, gorak ajutea. Pua, ze ona. Unanue, we love you. Nizoi pixkanaka gehiago, baina. Pixkanaka ari zara? Pixkanaka. Goiuriri pixka gehiago, baina ez dago,
Goiuri Saharar kanpalekuetan daukagu, datorren astean asko izango du kontatzeko, baina, bai, ni atope una nuerekin, eta gauzat esango dizuet, enintzateke Sevillera joango, Atletik kopa finala jokatzen badu bertan Atletico Madriden aurka. Enaiz joan Reala jokatu duenan ere. Zakil buruz, no? Ez, baina Reala jokatu duenan ere enaizela jun, esan nahi zut, enintzakela joango... Jasotzek kablear. Bai, oida, jaso kableaz, ez gaizke izinen. Baina harrapatzen hau Sevillan, Atletik eta Atletico Madriden hartako kopa final batek, harrapatzen dut lehenengo, Atletikeko kamiseta lortzen detena, eta antxenago, atope, Atletik animatzen, inungo dudarik gabe. Benetan esate dizuet, hau ez da postureoa, eta ez da ezer. Ni bakarrik itxalo, osea, imaginatu. Imaginatu, ez? Igual para Macane joan beharko duzu, unanue, ze hemen ez dago giro. Inigo, zutani gerratea, zeit inporta besteo zein. Zan dizut, zure Sancho Panza izango nintzala gaur eta laxen abil. Aizerrotekin flipatzen gizona, usia tokatzen zaigu. Gainera, eta gaur gainera, gaurko egunez jaio zen, zera? Martin. Ze Martin. Martin Luther King, beste revoluzionari bat. Apiriako 23, bai? Zein, John Martin? Bai, sartarra gaur da... Nik Cervantes esan nahi nuen barkatu. Cervantes gaurko honez jaio zen, ez da? Gaurkoz, Hilsen. Hilsen, barkatu. Gaurko egunez lurperatu zuten, eta gaurko egunez hilsen. Kontatu dezaket, gure antzerki tailer batean, behin egin genuen improvisaketa, etxen prestatu genuen, eta kide batekin prestatu genuen zehau. Ni nintzen Atletikekoa eta kartulina asko kamiseta gorri eta txuri. Eta lagunak Realekoa urdina eta txuri. Eta Kriston Aserre, iraintzen ez dakizer. Momentu batean berak goraizi batzuekin mozte zituen nire kamiseta. Eta ni beste goraizi batzuekin berarena. Eta orduan puzle hori osatzerakoan nirea gelditzen zen txuri del Real Madrid eta bestea Bartzakoa urdina eta gorria. Nazten baditeu franja horiek geltien zerelako bi horiek. Eta orduan biak elkar begiratu begiradan eta balkoz bukatzen zala eszena. Horruzet. Zepolilla. Zein da ausnarketa? Ez dut esango. Artistak ez dute ausnartzen, botatzen dute. Ia, ni artista naiz, eta beti ausnartzen. Hori dela tengo que copiar. Julen Uranue, besteriako borrokatzeko gaur, nahiko borroka indu. Ja, indo borroka gehiago. Eskerrik asko, Xabi Arrieta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Negar se me sale la babita, yo no lo puedo evitar.
Nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez urrik, enian usten erraiten ziela, aitunen zemek gezurrik. Altzak bihotzik ote zuen zalantzan jarri zuen herri honen kantutegiaren abiapuntuak. Bada, zuaitzak bihotza izan edo ez, garbi dago memoria baduela. Haren geruzak gida hartuta, gezur politiko ez diardu Lander Garrok Lutxi eta Zuaitza bere pelikula berrian. Ibar luzea, iruretan ebaki zaitan, Euskal Gatazka, memoria historikoa zein politikoa, ikerketa forense eta judizialek estatu indarkeriarekin duten talka, Zuaitz enborrak bezain beste geruza ditu herri honen memoriak eta gatazkak, muntaia polizialek zein indarkeria instituzionalak. Fikziorako espazioa hartzen duen dokumentala ere bada Lutxi eta Zuaitza. Datorren astean giza eskubideen jaialdian estreinatuko du Lander Garro zuzendariak eta telefonoaren bestaldean dugu dagoeneko. Lander Garro, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, egunon deno izango dut. Hementxe gabiltza, osteguna igarotzen eta egia esaten hasita, Lutxi eta Zuaitza lan hau ikusteak utzi dugun aho zaporearekin ere bai. Uste dute lan handiak eman dizkizuen dokumentala dela, Lander, eta eraberean ikuslea desente astindu dezakeen dokumentala ere bai, ez da? Bai. Dokumentala badauka zati fikzionatu bat, eta zinema badaka beti alde txar hori, ez? Alegia iraganean iragana kamera aurrean jartzea ezinezkoa denez, noraiteko artefaktoak asmatu ditugu gabezia hori estaltzeko, eta orduan egiten ditu rekreazioak, egiten ditu ilustrazioa, marrazkiak, nor bere estrategiak hautatzen ditu, eta gure kasuan errekonstrukzioak egitea erabaki genuen, eta horrek lan desentekoa eman zigun. Batez ere hori, intelektualki edo pixka pentsatzeko pixka nola egin hori. Eta gero, kasua bera ere, Lutxi Urigoitiaren heriotzaren kasua, kasu bastante komplejoa da, harimutur asko dauzkana, eta hori guztia arilkatzea ere, komplikatu izan da. Eta azkeneko esango nizuke,
eta barka luzatzen bali manaiz, hasieran ez nekien zer isako dokumentali izango zen, izango zen dokumental bat, esan dezagun, tradizionala esan dezagun, dokumentala serioa, periodistikoa eta bar, eta gero juritzak konturatzen dokumentalak izan behar zuela pixkat thriller modukoa, nik ez definiz thrillerrik egin. Eta bat, ez ditut hizkuntza horien mekanismoak ondo ezagutzen. Eta ondorioz, asko behatu behar izan improvisatu, eta inkluso neronek ere musika pista batzuk egin behar izan ditun, ez nintzelako gai musika egin zuen mutilari esplikatzeko zen nahi nun, zaila da beti ere esplikatzea haoz, Eta azkenan ibukatu ordenadora horrean pista batzuk egiten, eta dokumentalari behar zuen doinu poliziakoa ematen, Horren, bai izan da dokumental bat bereziki zaila egiteko, bai. Aipatu duzu musika hori, dokumentalak esan daiteke musikaren presentzia, nolabait, minutajeari begira, desente duela, baina momentu askotan, zuk aipatzen duzun hori da, ari bat, gerutza bat, hor dagoen zerbait, nolabait, joskuntza lan bat, eta eraberean tono tensio moduko bat sortzen ari dena, Lander. Bai. Oso gai delikatua da, soinuaren dokumentaletan, de repente eukidezake presentzia handiegia, zer egin melodiekin, nire melodiak asko guztien zezki, melodiak batzuetan protagonismo gehiagi hartzen dute, eta gainera ez dira egokiak, orduan, komplikatua ez. Beste alde batetik dago, pelikula musikari gabe, usteko aukera arriskutsua, eta batzuk bere gain hartzen dutena, eta niri ikara handia ematen diana, halako ustasun sentimendu bat sortzen dialako, eta hala ere ausartu naiz, eskena batzuetan, adibidez Inigo Irun, edo Pako Etxebeste hizketan ari direnean, utxune batzuk usten ausartu naiz, eta ezako erronka handia zen, sentitzen nolako pixka pelikula erori den zara, hor dago pixka bat azkenean, oreka bat bilatu, eta oreka hori aurkitzen zaiatu, eta beti da, sormen lana bat beti da, hipotesi bat, demagun hau ongi dagoela, eta ongi orekatuta dagoela, eta ikuslari dagokio esatea, igual gehiagiztego, igual gutxiegi, auskalo, Aizu, Lander, aipatu duzu fikzioarekin izandako, autu hori, eta dautu bat, paperean, nolabait teorian, dokumental gintzan, arriskutsutzat joko genukeena, dokumental batean fikzioa sartzeak beti sortzen du, zuzendariari beti sortzen dio, eta kaso talde teknikoari ere, bai, eta hor, kontu handiarekin landu behar den zerbait da, uste dut, ondo landu duzuela, benetan badagoela fikzio hori, ez dakit artistikoki dokumentalaren kontakizuna osatzeko eta aberasteko, baina ez dakit ausardia pixkatekin, marroitxo bat izaten da horrelakoetan. Bai. Bira, nik esango nuke, eta orain improvisatzen da, inez, lehenengo elkarrezketa hauek eta beti desatezu, hau nola ginuen, nola pentsatu nuen, Bira, netzako da bi klabe, lehenengo klabea da, gertakarien momentua, alegia hor, lutsi giltzuten momentuan, dokumentalak argita garbi esaten duela fikzioa dela ikusten delako klakeetan ikusten da, esango nuke ikusten dela eskenatokia, eta hori bazen asmoa, alegia hau rekreazio bat da, esaten ari ginen, ja nola ditere, rekreazioa balin bada ere, personajean ditere barneratu ite dituzu, eta batez ere lutxiren papera egiten duen Olaia Aguayo, esango nuke moderut batetik aurrera, oso lutxirekin identifikatza gotzen dugu. Eta bai esango nuke baita ere, Kastilan asmatu ingenuela, Kastilan bat izan genuka, lutxi esanako personaje bat ezin zuen edonork egin. Eta kuriosoa, porque ditu genion aktore bati, nire asan izeneko aktore bikain bati, eta ark ezintzen da beak pasazian, Olaia Aguayoren zemakia esan zian. Banka lagun bat, zure papereako oso egokia zen diteken haitu jotu. Ditu nion, ikusi ginen, eta, aukeratu genuen bera, eta oso berak eta ona izan dela, esango nuke. Eta, bai, bi hoiek klabeak, esango nuke, errekonstrukzioaren, emaitza ona, edo emaitza balekoari da.
esango nuke gainera, Nerea Sanz eta Olaia Aguayo jone batzuetanen ikusi genituela elkarrekin, eta oker ezpanaiz kuadriakoak edo lagunak dira beraien artean, ez da? Bai, bitxia date. Nerea Sanzek berak esango nintzion jone batzuetan errodaja iriste hartzela esan zion, aktore baten bila da biltza, eta zer ekan ez zu presentatzen Kastilla eta Olaia Aguayo inoiz ez duen egin ordu arte. Eta, animatu zen, eta hartu zuten protagonistaren egiteko. Aizu. Bai, seri, barkatu, Lander. Horrek ere guztien du, badala aktore bat, nasa duke, el don, edo duendea, edo... Bai, talentu hori berezkoa duena, ez, bai. Bai, badaki kamara aurran egoten, eta instinto handia daka, ulertzeko zergarri jokatzen momentu bat guitzen, eta handola indar. Aizu, gaia bera ipatu dut, Euskal Gatazka, 80ko hamarkadaren amaiera, estatu indarkeria, guardia zibila, denan hasten dira hemen, Lutxi Urigoitiaren eriotzean eta hilketan, eta bildu dituzu, hainbat pertsonaia nolabait, zuaitzaren geruza hoiekin egiten den metafora eta parekotasun horretan geruzaz geruza iristeko, batetik senideak, Gorka Imaz, Lutxiren iloba bezala, Pako Etxeberriak aurkezpenik ez du behar, Inigo Irun abokatuak akaso ere ez, agertzen dira, ez dakit, Lutxiren lagunak, Jule Goikoetxea filosofoa, agertzen da Javier Buses historialaria, badago, helduleku askotatik nolabait egoera aztertzeko apostua, baina egoerara berara edo hilketara bertara zer konektatu zintuen nolabait dokumentala egiteko, Lander? Nire ama trintxepekoa da, eta nire itak bere lantokiak trintxepen izan zuen beti, eta ondorioz gu oso lotuta trintxeperekin, eta Lutxi trintxepen izuten. Horan gure etxean izan da, ezakit, izen berezi bat, ez? Nik ez egin zer berataz, nik 12 urte nituen, hilzutenean. Ez egin zer, baina gure etxean hor presentzia bat zeukan izen bat, ez? Bezagit. Baina, etak bomba jarri zela Alberto Muñagorri zela, bagizue, horretako mutil gazte bati estan egin zela bomba batek horretan, Alberto Muñagorri zena zuna, eta, gure etxean mutil horren izenare beti egon du da, gaina Alberto Muñagorri horrein laguna da, eta, nire bizitzan presentzia dauka, ez? Baina, horako gertakari traumatikoa gertatzen direnean, izen horrek, ez dakit, hartzen du presentzia norbearen bizitzan, Eta otxandioko lagunek dituziatenan dokumentala egiteko proposamenarekin, guztu handiz onartunen, alde batetik, iruditzen zitzaialako, oso ahantzuran eroitako kasu bat zala, eta merezizuela bertiztua izan, eta esalde batetik gertutasun horregatik ez epatu izan gertutasuna batik. Eta gero, egia esan, lan forense guztia antolatzea bastante arraixa izan da, ze Pako eta Inigo euki ditut pixkat historia kontatzen nola izan zen, eta bereiek argi eta garbi kontatu dizkiate bi historiak. Alde batetik poliziaren bersioa eta bezalde batetik beraien bersioa. Edo beraien bersioa baino gehiago poliziaren bersioa puntu askotan bertan bera botatzen duen beste bersio bat, edo beste bersio multzo bat, Zaila da jakitea, zer gertatu zen, lekuko bakarrak guardia zibila dira, baina, ondorioa garbi dago, Lutxi Urigoitia ditzuten, eta beraiek ez zuten onartu nahi izan, eriotza hori izan zara erailketa bat, eta ez eriotza bat gertatu zara, poliziak esaten den bezala, ezagit, Zu elkartruke bat, edo tiro elkartruke bat, edo... Hori da, ez izan atatzen, Zu elkartruke baten ondorio. Aizu, bada esnarketa bat dokumentalen amaieran ederra egiten zaidana, enuke nahi espoileatu, baina tira, azitxo batzu botako dizkiogu entzuleari, datorren aste artean giza eskubideen Donostiako zinemaldira hurbiltzeko Lutxi eta Zuaitza ikustera, eta da Jule Goikoetxeak aipatzen duela memoria, bizirauteko mekanismo biologiko bat dela, Lander, eta hor sortzen da, beste hainbat entrevistatuekin batera, memoriaren, narratibaren eta memoria gatazkaren oso hausnarketa interesgarria ere. Nolabait, thrillerrak hartzen du amaieran beste espazio bat eta beste kolore bat ere. Bai, dira, nire dokumental zuzendarien artean dago txiletar bat, zuzendari txiletar bat, horren ez izena etorriko, zertan zuzenekoa.
Honekin zuen el botón de Nácar izeneko dokumenta bat, Txileko estatuko epari buruzkoa, eta oso nere eredua da, eta holako gauzak... Patricio Guzmán ari zara aipatzen, ezta? Patricio Guzmán oso nere kasko. Behizena gaina zen, baudi, izen beti haze dituzunak. Bai, zalantzari gabe. Tipo hau da nere, dokumentak gintzan nere eredua argi eta garbi, eta beti hazen de berizena. Kontua da, nola ditere, bere irakaspenetik edo tira eginez, kontuatu nintzen, dokumental honek ere bat zaukala, ez beste alde bat oso komenigarria zela kontatzea, eta da, nola irauten duen, gero historiak nola irauten duen komunitate batek da, Eta Euskal Herrian, begien biztakoa da, historioak gure komunitatean nola bizi iraun behar duen agintzeko apresio politikoa handia dauden, eta osatuko oinateke errelatuaren bataia ospetsuan, Orduan, Lutxiren kasuak izan ditu gorabera handiak eta debeku handiak, bere memoria berreskuratzeko nola baita, egin zuten mural bat, ezabatara zintzuten, begarren mural bat egin zuten, berriro berrezeratzen plaka da jarri zuten, plaka kenduara zintzuten, omenaldia egin zioten, omenaldiko jende atxilotu intzuten, badago jazarpen sistematiko bat, eta badago Lutxiren kasua ezkutuan mantentzeko desira politiko ikaragarri tematia. Hamarkadetan luzatu dena, 87an erail zuten Lander Lutxi Urigoitia, baina aipatzen ari zaren murala eta bestelako jazarpen instituzional judizial horiek ondorengo hamarkadetan oso gure egunetaraino iritsi dira, ezta? Bai. Eta bueno, hor, iruditzen zitzaidan, Lutxi, Jule Goikotxeak aipatzen duen memoriak ze bide egiten duen, gure komunitatean eta gure gorputzetan, eta hori kontatzeko oso abagune polita zegoela, nola bitere, historia bat kontatzeko debekuak gauza asko ukitzen ditulako, ez bakarrik berri paperak, ez bakarrik irratiak, beste gauza asko ere, porque, claro, hor geunden, eta bizi izan genuen gertakari hori, eta gertakari hori nola bain gure baitan badago, eta Netzako gauza sakoneko gauza bat, importantea dana, ez dela bakarrik politiko, Eta bueno, ez zuen ere denbora askorako ematen, dokumentala zabala da, eta ertz asko ditu, saiatu nintzen bintzat printza datu, edo zertzela datu goruzten. Aizu, Lander, ondo baderitzozu trailerra elkarbanatuko dugu gure entzuleekin, nola baita aipatzen ari garen tono hori ere uler dezaten. Hicimos el recorrido del pasillo y vimos el cuerpo en el suelo, y manchas de sangre, etcétera, y casquillos y más cosas. Según la versión, Lutxi Urigoitia dispara contra el Guardia Civil y el Guardia Civil, responde. Y cuando yo estaba bajando por la escalera, salió un Guardia Civil y dijo, pegarle un tiro a esa, que yo ya se lo he pegado a la otra. Cuando dijo eso, yo supe que habían matado a Lutxi. Y en ese mismo instante nos miramos el juez y yo, pensando los dos, y no lo verbalizamos allí, que eso no se justificaba por un intercambio de disparos. Ahí hay algo más que lo que es un intercambio de disparos. 1987 ari gera, eta esan dezakegu, ETAren eta Guardia Zibilaren artean guda ireki bat badagola. Hemen badago funtsezkoa dan eta oinarrian dagon tensio bat. Memoriaren eraikuntzaren talka hori, nork egin dezakeen memoria, noren kontakizuna dan hegemonikoa, nondik eraikitzen diren errelato desberdinak. Ez da errepresioaren bidez estatu aparatuek nahi dutela iragana aldatu, nahi dutena da etorkizuna ezabatu. Gu sentitu gendun, gure zutela ez gu epaitu, herriaren memoria epaitu. Eta hori ezinezkoa da.
Lutxi eta Zuhaitza datorren asteartean Donostiako giza eskubideen zinemaldian estrenatuko da, Lander Garroren filma, eta zuzendariarekin oraindik minutu pare bat gehiagore egingo ditugu. Lander, nolabait, ez dakit publikoari zinemaldira, giza eskubideen zinemaldira helarazteko deia hori luzatzeko, aipatu ditugu nik uste zertzela da nagusiak, baina akaso geratu zaigu zerbait azpimarratzeko eta publikoarekin konekta dezakena. Ez dakit, esango nuke dela dokumental bat, nik horrelako enkargoa hartzen dudanean, pentsatzen duan lehenengo gauza da, egin dezan dokumental polit bat. Eta bigarren kontua da, zer kontatuko dudan, edo zein den historia, eta zein den atzean dagoen historia humanoa, Niretzako, zinegile bezala, ez da hain importantea Lutxien izena gogoratzea, baizik eta pelikula polit bat egitea. Gero egia da, pelikula egiten dezunean, azkenan personajeak garantzia ikaragarri hartzen duzure bizitzan, eta empatizatzen duzu asko, personaje horrekin eta bere ingurukoekin. Baina nire asmoa beti hasieratik izan da, dokumental polit bat egitea, zinematografikoki estimulante izango dana, eta jendea asebeteko duena zentzu hortan, Eta gero gainera, injustizia historiko bat ere erreparatzea torrena, ez dala isilean eskutatuta, kaja fuertan gordeta zegoen persona baten, injustizia bat jasan izan zen persona baten historio gogoratzea, ez ezagunazu persona hori epailearen aurrean, deklaratzea eraman behar zuten persona hori inoiz ez zela iritsi, epaiaren aurrera, inoiz ez zela iritsi epaitua izatera, eta hil gertatu zen, poliziaren esku zegoenean, eta Euskal Herrian, zoritxarez horako kasu pila bat ditugu, eta netzago, guztia gogoratzea, oso bidezkoa da, Lander Garro, eskertzen dizugu gaur gurekin hartutako tartea, esan da bezala gogoraraziko dugu, datorren asteartean, arratsaldeko 5:00 okerrezpa naiz, Lander? Buruz arratsaldeko 4:00, barkatu. 4:00 Donostian giza eskubideen zinemaldiaren baitan, estrenatuko da, Lutxi eta... Esan, Lander? Ez esan sarrera gutxi daudela, benetan. Ez hasiko orain soldautaren kultura sustatzen, baina soldaut egin du oharra bintzat elkarbanatuko dugu entzuleekin. Niri tokatu zait erostea konbidapena baitugu eta adibidez zauzkatagunak adinekoak ez nera maren lagunak eta horrela esan diatena, erosina zu sarrera eta gero mogu izuznik eta betikoa, eta sartu niz erostea eta flipatu indet, oso gutxi gatzen dira. Eta nekoruke beste gauza bat esan, bukatu horretik, eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta zuekin egotakoan nintzen, baina, izkipu txiki bat eukin nuen, eta pena baten dit, zean guztuan gonizatek ez zuekin aurrez aurre, baina, ezin izan da. Eskertzen dizugu zuri ere gurekin aurrez aurre egoteko saiakera, Lander, postu gara esan zen igunean, den autoaren inguruan geratu zela, eta zu osorik eta ondo zinela, eta aste artean, kakapila bildu dadila antzokiaren kanpokaldean. Mila esker, Lander. Eskerrik asko gine dut barria. Bazuten aitzakiri nonbait usatu genuen maitasuna armaren pareko etzen alarmako eraren beharrik ordurartek iditeko naiz eta Entzuleo goizeko 11:53 minutu eguerdiko 12 bidean oraindik, azken gonbidatu bat eta bixi azken gai bati heltzeko aukera geratu hementxe gurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Gaur egun, sare sozial asko erabiltzen ditu. Horietako asko, jendearekin harremanetan jartzeko, zein jende berri ezagutzeko. Baina askotan, pantaila geratzen dira harreman horiek. Horregatik, gaurkoan ekarri dizuegun gonbidatuak beste zerbait proposatzen duela dirudi. Gaur gurekin dugu Jeu plataformako sortzaileetako bat, Josean Aramaio. Kaixo eta ongi etorri bigarren kafera, Josean. Egunon, eguerdion. Bai. Bueno, pixka bat entzulea kokatzeko, konta iguzu pixka bat, zer da Jeu, eta nola zaluko zenuke labur ezagutzen ez duen norbaiti? Hola, nik iburreratzen naizenean pertsona baten gana, esaten diot, segundo bitan esaten diot, WhatsApp bezala, baina euskarazkoa. Kuskusatu. Orduan, Jeup, begiratu Android plataforman, eta hor aurkituko duzue, Play Storeen, bajatzeko, da kuskusatu bizkat. Da Google Play nik, Google Maps bezala, baina pertsonentzako. Google Maps eta pertsonentzako. Orduan, mapan egiten da, interfaz bezala erabiltzen da, pertsonen interaktuatzeko. Eta avatar atzamarra jartzen duzu nahi duzun tokian, ez doa GPS-ekin, eta zure avatar jartzen du. Eta avatar horrek dira ateak txatera sartzeko. Beraz, garatuta dago, edozein pertsonak ikutzen duenan avatar horretan txat berdinera sartzen da. Beraz, interakzioak arintzen ditu. Bale, bai. Orduan nola baita, mapan daude pertsonak, zuen kontaktu bihurtzeko ez dela. Kontaktu bihurtu eta zuzenak egiteko, streamingeko sare bada. Piskat horrekin lotutan, nahiko nun jakin helburuan, jendea online konektatzea, benetako topaketak itea. Bueno, hasi beharko zen bizkatatzen dagoen filosofia, esan dugu zer dan, ezta? Bizkatarin jakitzeko, WhatsApp bezala, euskarazkoa. Da, sare globalen alternatiba. Orduan, sare alternatibo bezala aurkezten da. Hizkuntza txikientzako. Oso, ausarta izan da, baina erraza da. Hizkuntza nagusiak kanpo garatzen dira. Orduan, ezin duzu instalatu hizkuntza nagusitan ez erderaz, ez ingelesez, bakarrik hizkuntza txikitan. Eta euskararen kasuan, ez bakarrik euskara ezagutzen dugun euskara batu hori, eskolantan egiten dena, baizik eta herrietako euskaran baita. Beraz, pauso bat emoten da, hizkuntza txikientzako babesteko sare bat egiteko. Eta esatzea agian, sare globaletan gaudelako, hori da, euskerak duen, uemak esaten duen, ez da, hori larrialdian dagoen arazoa eta nola konpondu eta arnazguneak geratuko direla, emandik amaik urtera kanpo gabe geratu garela, agian hau da pauso bat baita arnazgune bezala gure gizartean hizkuntza txikietutenak sortzeko. Galderekin jarretzeko ikusiet, zuen Instagrameko biografian jarri daukazuela euskara hizkuntza nagusien azpitik ateratzeko bideobakarra gure sarea sortzea eta erabiltzea da. Orduan, ni nahiko nizun galdetu, gaina ikusiet, eta komentatu zu baita, ez ezula euskara batun bakarrik, ez daula bakarrik aukera euskara batun iteko, baizik eta daula baita euskara azpitiarra, euskara markina, euskara eta euskara ondarrotarra eta uribe kustakoa baita. Orduan, zergatik uste zuzuk euskerak bere sare sozial propia behar digula gaur egun? Ez euskerak, hizkuntza txiki guztiek behar dute bere sare babestuta egotea. Hizkuntza nagusien azpian egoteak egiten du oztopatzea. Hizkuntza nagusia izan behar da euskera, hori, ez besterik. Eta ez bakarrik hizkuntzarekin lotuta, baizik eta gure kulturarekin. Sare globalak daukatena da elitismoa, edukinak, erdigunea dira gure kanalak, eta gure horriak eta eliteko edukiak. Sare txikien edukia, ez da ekimenak, zuzeneko ekimenak, herrietan egiten direnak, herrietako taldeak egiten dutena zuzenean, hori biztaratzea, eta herrikoa protagonistak izatea, da guk hori jarraitzea. Orduan, baita egiten du kulturan ere filtro bat, edukiak erdigunea jartzen du herrietan egiten dena. Erdigunea jartzen du euskera, herrietako euskera, entzuteko, belarria egiten joateko, ez dugu ezagutzen denak, eta horrena urrerago sentitzeko gizartea, jakitzeko guk gure artean egiten dugun, da tentzioa hartzeko hor. Hau da modu bat esateukau, pixkat mundutik sakan duen euskaldunak konektatzeko bezala, ez da, gure artean igual. Atea, zubiak zabaltzen ditu, noski. Lehen da guretzako, ez da kanpokoentzako, guretzako. Eta kanpoan bizi diren euskaldu guztiek ere mapa horretan lekua topatzen dut, beraz, batu egiten gara. Ikusita gaur egun dauden, sare sozial guzti, bai plataforma guztik, daude pilo bat gaur egun pilo bat daude, eta gainera jendeak, erabiltzeitu esateuzkau botere gehien aukatena bezala. Ze esango zenun, zuk ikustezu benetan posible dela gaur egun plataforma handien aurrean alternatiba bat sortzea, nola baita? Zer nahi dugu, 11 urte barru arnazgune gabe geratzea, egin zerbait.
esnatu, olatu esaten duena uemak sortu, hasi hortik, hasi Instagrametik irtetzen. Beraz, uema irten kanpora Instagrametik. Ni Instagramen nago, baina ni eskan bat naiz Instagramen. Instagramen hainbat mezu jason da naiz goitik, esaten, txarto erabiltzen ari zara. Bueno, mesua bidaltzen ari naizelako, hor dagoelako izarte guztia, ezta? Da gazte guztiak hor agertzen dira. Baina ez da leku hori, ze horrek egiten gatuenara sakabanatu gu eta individualizatu. Eta gu behar dugunara batuta egotea. Beraz, aldatu behar dugu. Erreza ez dela, noski, pauso guztiak eman behar direnak, ausartak izan behar dire eta arriskutsuak. Bai, eta pixkatola ja maitzeko nineko nun jakin saldi bakarren edo, zuk jeup zer da zutzat, zurezat jeup. Bueno, orain ja hasi da nire izaera parte izatea baita, ez da, ni radikalizatu naiz baita, sarriko labaren kontra, eta euskaren kulturaren honen zer behar duen pentsatzen, ez da. Orduan ja bizka bat egunero goiz, jaizten ezenean lotar arte horretak pentsatzen ari naiz. Beraz, niretzat bizkate ikurriña bezala bihurtu da, da leku virtuala, arnazgune bat, plaza bat, gustatuko litzaidake plaza horretan, euskara guztiak, euskalki guztiak horregotea, eta erabat amesten den gauza bati egi bihurtzeko pauso hori ematea. Eskatzen diet baita udaleri eta herriko taldei, honen kontu izateko. Nik eskatzen nien udalei, hartu zure herriko gazte bat, emo laguntasun bat, eman ieupera mateko kontua laguntza batekin, eta begiak izango dituzu herri bakoitzean. Seidon bat herri daude Euskal Herrian. Imaginatu zelako ejerzito hori den euskarazkoa, seidon gazte begiak direla herrikoa agertzen, da gure arte batzen, ez? Ordune, imaginatu nola bihurtzen ari den bizka bat, proiektu horrekin batera, bizka bat nire ikurriña ari da, eta nire unibertsoa, ez, hor barruan. Nahi dut erakarri beste guztia bertara. Nola bait zure izaeran parte bezala bain dela, bai. Bueno, bai, iruditzait, proposatzuna oso interesantea dela, benetan, euskara gaina zabaltzeko beste modu bat dela, gaur egun gaina behar deula, eta ikusiko behar nola gutean garatzen, eta mila esker etortzagatik gure gana kontatzea hau. Eskerrik asko aukera motorren eitza ezagotzea. Tira, Joxan Aramaio agurtuko dugu erdiko 12 pasata dagoeneko, baina jarraituko dugu jeupen garapen hori, eta gaur bizi, baina zehatz, esan beharra dukagu, aipatu ditugun hainbat helduleku eta adaxka horiek ere, bazenolako loratzea duten etorkizunean. Mai Gorostiaga Pozo, datorren aster arte, Nora, zu bihar arte, Liburuen nazioarteko egunak ez digu aukerarik eman gaur aritzeko, baina bihar hariko gara hainbat argitaletxeekin, eta zoi entzuleok, informazioarekin uzen zaituztegu hementxe naiz irratian, bihar bueltan izango gara, goizeko 10:05, agur! Keep calm and bigarren kafea.
Oraindik hemen zin egiten oinutzik mina aurkitzea ta gure lekuak astea urrunetik entzuten doaz hainbestetan abestutako urak lurrak bustirik jarraitzen deu herriaren distira zatitzen gaua izen arren estot naztu iragana tantze sentitzen dodan